Kaixo, sateliteak orbitan jartzeko eman behar zaien hasierako abiadura kalkulatuko dugu. Askotan galdetzen dute selektibitatean, egonan. Bi modutan galdetzen dute, lehenengo modua izango da zuzenean hau egitea eta beste modua beste bideo batean azalduko dugu. Eskatzen badigute, hasieran eman behar zaion abiadura orbita batean jartzeko, satelite bat orbitan jartzeko behar den abiadura eskatzen badigute, kontuan eduki behar dugu. Gainazalean abiadura bat eman behar diogula, hortaz hor energia zinetiko bat edukiko duela, eta gainazalean egotagatik energia potentzial bat edukiko duela, eta behin orbitara helduta energia potentzial berri bat edukiko du, goian egotagatik, eta orbitan jartzeagatik energia zinetiko bat edukiko du. Hortaz, energia mekanikoa erabiliko du. Askotan egin dugun moduan. Eremu kontserbakorra danez, energia mekanikoa kontserbatu egiten da. Orduan, gainazalean daukan energia mekanikoa eta orbitan daukan energia mekanikoa balio berdin eduki behar dute, bi energia mekanikoa. Jartzen dugu matematika, energia zinetikoa gainazalean, hau da eskatzen diguten abiadura, energia potentziala gainazalean, energia zinetikoa orbitan, energia potentziala orbitan. Lurra eta satelite baten arteko ariketa baldin bada, R bat izango da lurraren erradioa, R bi izango da lurraren erradioa, gehi zein altueratan dagoen. Gogoratu, kalkulak egiten ditugula, eremua sortzen duen masaren, gorputzaren zentruarekiko, bai? Erdian, orduan, lurraren erradioa jarriko dugu. Satelitearen masa kenduta, gelditzen zaigu hau matematikoki. Bale, lehenengo ideia erabilita. Eremu kontserbakorra danez, energia mekanikoa mantendu egiten da. Bigarren ideia, behin orgoian egonda, orbitan egonda, badakigu, askotan erabili dugulako, indar zentripetoa eta indar gravitatorioa berdinak direla. Berriro esango dut, indar zentripetoa hau, bueltak emotean daukagun energia, indarra izango da barkatu, masa bidera azelerazio normala, abiadura, karratura zati R, aurreko bideotan azalduta dago, higidura harmoniko sinplean azalduta dago, aurreko urtean azalduta, mesedez buruan sartu hau. Askotan erabili beharko duzuelako eta azterketetan justifikatu behar da erabiltzen ditugun formulak. Bale. Orduan, indar zentripetoa eta indar gravitatorioa berdinak dira, hemendik kentzen ditugu bi hauek eta ateratzen dugu bi hauek kenduta, V2 karratu, orbitan daukan abiaduraren karratua izango dela G, bider M, zati R2, bale? Orduan, bi hauek erabiliko ditugu, bi hauek kombinatu egingo ditugu, hau eta hau, ematen digute bat zati bi V1 karratu, hau da eskatzen diguten abiadura, energia potentziala lurraren gainazalean, eta hemen sartu dugu, hemen kalkulatu duguna, orbita horretan daukan abiadura. Eta gana hau da bat eta hau da erdi bat, orduan. Erdi bat, ken bat, minus erdi bat ematen dugu. Matematika pizka bat eginda, ebazten dugu hau, pasaiten dugu hau positibo alde honetara, eta gelditzen zaigu hau, eta minus bat zati bi GMR2, eta hemen zegoen bi hau gora dator biderkatuz. Eta ateratzen dugun emaitza izango da lur gainazalean eman behar diogun hasierako abiadura gure satelitari izango da bi aldiz kenketa hau. Lur gainazalearen distantzia zentroarekiko, planetaren erradioa, eta hau izango da planetaren erradioa gehi zein altueratan dagoen. Hau da, eman behar zaion hasierako abiadura satelite bat orbitan jartzeko. Errepasatu, ikusi berriro bideoa, liburuan matematika hau dozue, edo joan bideoa gelditzen, matematika zauek egiten. Oso interesgarria da hau ondo ulertzea eta eskatzen badizuete selektibitatea azterketan, edo nik eskatzen badizuet ebaluazio azterketan, hasierako abiadura, formula jarri beharrean, ateratzen jakitea. Hau behin ulertuta minutu batean egin dara. Venga, ani!